Bihar egun handia Osasunako zalentzat. Gorritxoen karabana Sevillarako bidean da. Lehorte aipagai udaberri honetan dagoeneko 40.000 hektaria kaltetu dira Nafarroan. Maiatzaren lehendabizikoaren balorazioa eginen dugu. Onkixin Gaztelu plazara. Egun bat bertzerik ez da falta, Osasunak Sevillan jokatuko duen final handirako. Arrisku handikoa izendatuten partido erraldoilean Real Madrilek Osasuna neurtuko du Sevillako La Cartujan. Nafarroatik 20.000 lagun hurbilduko dira Sevillaraino. Baina milaka izanen dira, Iruñan eta herrietan partidua ikusiko duten zaletuak. Atzera kontaketa, urduritasuna, emozioa eta batez ere ilusioa dira gorritxoek azken egunetan dituzten bizipenak. Zaletu gehienek elastikoa eta bufanda prest dute Sevillarako zakuan sartuko dituzten puxken artean. Baina bufandarekin batera eguzkitarako krema, kasketa eta eguzki betaurrekoak izanen dira zaletuen outfita osatuko duten komplementuak. Izan ere, Andaluzian ohikoa den berozapa iragarri dute. Osasun zaleek trenean, autobusean edota autoetan eginen dituzte kasik 1000 kilometro. Inoiz atzenduko ez duten asteburua bizitzeko. Baten batek dio, Kartujatik gertu izanen den Osasunako fanzoneak uztailaren 6 emanen duela. Arrisku handikoa izendatu duten Real Madrilen aurkako norgehiagoka gaueko 10etan izanen da. Hala ere, 8etarako ateak irekiko dituzte eta partidua hasi aitzin show musikatu batez profitatu ahal izanen dute zale pribilegiatuek. Ozuna Puerto Ricotarra emanaldiaren kartelburu izanen da. Marta Sánchez, Brian Cross, Soraya Arnelas eta Romy Lourekin partekatuko du agertokia. Sevillara heldu ez diren zaletuek hiriburu eta herrietan paratuko dituzten pantailetan partidua ikusteko aukera izanen dute. Irabazi edo galdu, Osasunak historia egin du eta hori ospatzekoa da. Lehorteak 40.000 hektaria kaltetu ditu Nafarroan. Nekazari eta sindikatuek laguntza eskatu dute egoera kaltegarri honi aurre egiteko. Dagoeneko, idortearen maila martxan paratu dute. Osasun ikerketa pribatizatzen ari dela salatu du LAB sindikatuak. Nafarroako Osasun Departamentuak fundazio pribatu baten esku utziko du osasunaren azterketa. LABek gobernuari eskatu dio atzera egin dezan pribatizazioan. Zer egin nahi du? Hemendik aurrera egiten diren entsedu kliniko horiek, egiten diren ikerketa proiektu horiek fundazio pribatu baten bidez bideratzea. Eta fundazio hori Idisna fundazioa da. Guztiz onartezina dela gobernuak emandako urratsa. Eta Nafarroako parlamentuari begira hauteskundeen atarian gaudenez, interpelazio zuzen bat ere egin nahi dugu LAB sindikatutik. Eta interpelazio hori bada, alderdi guztiek konpromiso bat eta irmoa hartu behar dutela ikerkuntza publikoa izateko.
eta horrekiko konpromisoa adieraziz gain, egin behar dutena da Navarra Biomed Fundación Manuel Servet etorkizuna bermatzea. Langilearen eguna izan zen astelenean eta kasik sindikatu guztiek manifestaldiak euren kaxa egin zituzten. LAB sindikatura heldu gara maiatzaren bateko balorazio bat jakin asmoz. Joseba Pagolarekin mintzatu gara. Bera Iruñerriko eta Pirineotako idazkaria da. Soldatak igotzea, presioak jaistea eta aberastasuna banatzea exigitzeko mobilizazioak egin zituzten maiatzaren lehenean sindikatu nagusiek Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Euskal sindikatuek nork beraldetik deitu zituzten protestak, hori bai, biek ala biek, greba eta borroka sindikalaren garrantzia nabarmendu zuten. Elaren ustez, lorpen sindikalak ez dira etorriko ez elkarrizketa sozialetik, ez da ere errentaitun batetik, baizik eta konfrontaziotik. Konfrontaziorako, ela sindikatua dauzka bi oinarri dira gure independentzia alderdi politikoekiko eta gure erresistentziak utza, eta bi oinarri horiek etorkizunera begira ahalbidetu beharko dute aberastasuna banaketa modu justu batean egin. Gu badakigu aldaketak ez direla etorriko Madriletik edo Parisetik. Ez direla etorriko elkarrizketa sozialeko mahai antzu hoietatik. Eta badakigu ere ez direla etorriko soilik diskursoetatik. Soilik galeriari begira egiten den sindikalismotik. Gure jendeak badaki grebak aldarrikatu bai, baina batez ere grebak prestatu eta grebak egin behar direla. Komisiones Obreras eta UGT aldiz batera atera ziren kalera maiatzaren lehenean. Bi eskari nagusi izan zituzten soldatak igotzea eta presioak jaistea. Era berean, Komisiones Obrerasek eta UGTek hauteskundeetan langileen alde egiten duten alderdiei boto emateko deia egin zuten. Bestalde, elak kritika zorrotzak egin zizkien ezkerreko alderdiei, eta labek beraldetik hauteskunde izoa adierazi zuenez, langile botorik ez euskal neoliberalei eta langile botorik ez eskuineko alderdiei. CGT, CNT, ESK, Solidari eta Estela sindikatuek ere protestak egin zituzten Iruñan, batasuna, duintasuna eta borroka lopean. Horrez gain, Kontseilu Sozialistak ere Iruñan deitu zuen mobilizatzera, burgesiaren eta bere alderdien aurrean alternatiba sozialista eraikili lopean. Maiatzaren batarekin hemen Iruña oso balorazio positiboa egiten dugu. Bai, alde batetik zenbat langile mobilizatu genituen, hemen Iruñan 2000 langile parte hartu zuten laben mobilizazioan, Tuteran aldiz 500 langile ere, oso zifra potenteak dira horiek gure aldetik, eta gero ere balorazioa positiboa ematen dugu ere mobilizazio horietan atxokoan eman zen edukiengatik eta nola izan zen mobilizazio hori ere kontuan izan da. Atxo argi geratu zen mobilizazioan hainbat borroka gorepatu zirela kami baten egokitu genuen eskenatokian, eta borroka bera lantegietan ematen den, sektoretan ematen den borroka horiek gorepatu genituen, eta hori da aldarri bat, aktibatu behar gara eta jarretu behar dugu borrokatzen lantegi guztietan, sektore guztietan, eta gero ere, atxo bukarako ekitaldian, bai omen alditxo txiki bat egin genion edo, 2022an lan istripuetan hil ziren 79 langile, gero ere bertan eman genuen agur bero bat edo elkartasun internazionalista bidali genion langile guztiko mundu osoko langilei, gero ere atxikitu egin ginen, atxoko ekitaldian ere mugimendu feministak berriki iragarri duen greba feminista horrekin, eta baita ozen aldarrikatu genuen Euskal Preso eta Ieslariak etxean nahi ditugula. Gero, beste bukaeran ere, mezu argi bat bidali genion Etxibiteren gobernuari, eta esan genion argi, zerbitzu publikoa defendatuko ditugula, eta aurrera pausuak ematen badituzte privatizazioaren bidean, hor parez pare edukiko gaituztela, salatzen eta borrokatzen emango dituzten pauso horiek. Almadiaren egunak 30. edizioa egin zuen igandean. Eskaibaia galdutako ofizioaren lekuko izan zen.
bisitari eta bizilagunek profitatu zuten sona handiko seian. Pasaden igandean, Almadiaren eguna ospatu zen Erronkariko ibarrean. Burgiko herria lekuko izan zen eta Eska ibaia alfombra gorria, Almadiaren eguneko 30. edizioan. Urte bat gehiago zoroimenera ekarri zuten galdutako ofizio abenturero eta arriskutsua. Irati eta Piriniotako zuainen enborrak baltsa luze batean bihurtuz eta ur bizkor eta jauzietan saltoka eginez salmentatokiraino. Eguraldia lagun, 6 handia izan zen Burgin. Almadiak, Bazkari herrikoia, kontzertuak eta aurrezko Almadia, Cesar Oroz eta Erronkariko Gasna jatorri izendapenak jaso zituen. Animalizko besta ibarrekoendako eta prefosta bisitariendako ere, Erronkariko lagunen onkixina jaso zutelako. Nafarroaren egunak euskal kulturaz busti zuen Baigorri. Milaka pertsona bildu ziren Nafar nortasuna aldarrikatzera. 1978tik ospatzen da Nafarroaren eguna Baigorri. Orain, antolaketa guztia Basaizea elkartearen esku geratzen da. Uztaldi bionekazaritzarako proiektua ezagutu dugu. Borja Etxeberria eta Gorka Igual sortzaileen eskutik. Lurrean bizi eta lan egin nahi zutelako sortu zuten proiektua. Ekologikoa izateaz gain, hurbiltasunari eman nahi diote garrantzia. Bueno, Gorka eta Borja gea, Uztaldi bioken bilangiok eta buruak. Eta proiektu hau sortu genuen guretzako, Lizarran bizi eta lan egiteko eta hortan gabiltza. Argi geneukan nekazaritza egin genuela eta ekologikoan. Gizartearekin eta Lizarrarekin daukagun konpromisoagatik. Zergatik ekologikoa, eskenean gure ingurua eta gure herria zaindu nahi genuelako, eta ikusten genuen produktu ekologiko horiek beharrezkoak ziren hemen eta gure ingurua zaintzeko, zen eta ikusten genuen ondoko baratzetan azkenean produktu kimiko eta pila bat erabiltzen zirela eta erabiltzen dira, eta azkenean produktu horiek gure ibaietara edo eta gure lurrera erosten dira, eta azkenean guk hori nahi genuen ekiditzea eta horregatikan hasi ginen gure baratza produktu ekologikoekin egitea. Gu saiatzen gera hemen Lizarran ekoiztea eta harik eta gertuen salmentak egitea, eta hori produktuari gehigarri bat ematen dio, ezta? Hemengo ekoizpena eta hemen saltzeana
oso garrantzitsua da guretzat. Bueno, neguan gaude ilarrak landatzen, borraia eta zia zerbait jasotzen, eta pixko bat itxoiten eta lurra prestatzen udaberriari begira. Udaberria martxoa alderan, martxoa pila alderan, tomatea, kuiatxoak eta landatzen hasten geha. Ja, udazken aldera, hasten geha kanpoko landaketekin ere, irai aldean edo, eskarolak, atxikoriak, azak, eta loko produktu guzti horiek. Landarekin nahi duguna da alde batetik polinizatzea, gure kalabazin loreak edo tomate loreak polinizatzea eta lore gehiago ateratzea gero produktuan tomate gehiago ateratzeko, edo kalabazina edo lusoker gehiago ateratzeko, eta gero beste aldetikan ere loreak erabiltzen ditugu depredadoreak, bai adibidez baratzan edo pulgoiari aurka egiteko depredadore asko daude, eta depredadore horiek loreetan eta izkutatzen dira edo bizitzen dira. Loreak dira haien bizilekua eta hortarako loreak jartzen ditugu bai produktuen artean eta bai negutegiko hilaretan. Bueno, gure ustaldi bioproduktuak, azkenean alde batetik bai dendetan saltzen ditugu eta gero plazara, Lizarrako hemen merkatuan ere saltzen ditugu. Plazara guretzako egitasmo garrantzitsua da eta izan zen. Azkenean nahi genuen sortzea nekazari eta beltzaintzainen merkatua, Azkenean hemen Lizarran daukaguna da distribuidoren merkatua, eta guk nahi genuenena izatea da produktoreen edo nekazari eta beltzaintzen merkatua. Hortarako, bai zepaenerekin batera, baita udaletxarekin batera, eta ester udaletxeko teknikariarekin batera, hainbat eta asamblea egin ondoren lortu genuen plazara merkatua Lizarran egitea. Larun batetan egiten da, larun bate hilabetearen bigarren larun batea. Eta horrekin nahi genuena da, hori azkenean nekazari eta beltzaintzen merkatua izatea, nun Lizarra eta Lizarraldeko nekazariek Lizarrako foruen parantzan biltzea eta gure produktuak han saltzea. Garrantzia ematea jendeak ikustea bertako ekoizpenak zaindu behar ditugula. Bertako produktua, nahiz eta ekologikoa ez du izan, baina bertako produktua izatea oso garrantzitsua dela, zen bestela, bukatuko dugu Nafarroko produktua kanpoan saltzen eta Almeria eta Murtziako produktuak ekartzen. Eta hori ez dugu nahi. Eta uztaldi bezalako enpresak aholkatzen dituen zerbitzu bat ezagutuko dugu. Mikel Nazabalek Intia enpresaren nondik norakoak kontatu dizkigu. Zerbitzu publiko honek aholkularitza eskaintzen dio lehendabiziko sektoreari. Horretaz gain, finka esperimentalak ditu innovazio proiektuak garatzeko. Egunon, hemen gaude paraje zoragarri batean, Sakanan, abeltzainez betetako zonalde bada, hemen badi ardiak, behiak, behorrak, eta aukeratu dugu Intiaren inguruan hitz egiteko. Intia enpresa publiko bada eta lan asko egiten dugu, eta guk adibide bezala jartzen dugu, zertan egiten dugun lan? Adibide bezala jartzen dugu horburuak, horburuak herriberan landatzen die, eta landatzeko, ze egin behar dugu? Lehenbiziko gauza da, jakin beharra dugu, ze barietate mota landatu behar dugun. Hortarako, esperimentazio finka ditugu, lan egiten dugu, eta badakigu zonalde bakoitzean ze landare landatu behar den.
eta kasu honetan hartzen dugu landare mota bat. Hori hartzen dugu, eta gero jakin beharra dugu hori ze tratamentuak egin behar ditu, noiz dan garaio bena landatzeko, zendan garaio bena ongarria botatzeko, garaio bena ureztatzeko, eta hortan egiten dugu lan, ez da, aholkularitzan jakin beharra dugu esperimentazioen laguntzakin, ze landare behar dugun, ze motako landare izan behar dan, norekin nola ureztatu behar dugun, noiz ureztatu behar dugun, ze ongarri bota behar dugun, ze kantitatea behar dan, eta gero, zein den garaio bena hori hartzeko. Hori da aholkularitzak eta aurretik egin ditugun lanak jakiteko. Gero uzta bildu behar danean, uzta biltzen da, eta saldu behar da. Hori da saldu behar da, badie gauz batzuk, kasu honetan, adibide jartzen nahi izena, badaola denominazio baten barrun, eta orduan ziurtatu behar da hor barruan dagoela, hortan egiten dugu lan. Eta gero, saldu behar da, promozioen behar da, promozioa egiten dugu, eta gero, baliokateak badie, eta guk hor lan egiten dugu, kate motzeak direnak, eta salmenta hori egiteko. Bazkenean, adibide jarri dugun hontan, lan egiten dugu esperimentazionean, aholkularitzan, ureztatzen, zertifikatzen produktu hori, denominazio baten barruan dagoela, eta gero promoziona eta salmentan, baliokate horietan, lan egiten dugu, jakiteko, badiela nekazariak, abeltzainak, lan hortan dabiltzatenak eta salmenta modu hortan egin behar dela. Orduan, adibide eta resumen bezala beti jartzen dugu adibide hau, horburuarena, baina, orokorrean izan daiteke abeltzainan, nekazaritzan, eta arlo guztitako guk lan egiten dugun toki guztietan, baina azkenean da, hasieratik bukara arte egiten dugu lan, lehenbiziko sektore honetan. Hemen behar dana da, ikusten dugu guk hemen abeltzainan, ze adineko abeltzaina dauden, ez da? Eta ikusten dugu urtetik urtera, urte bat pasatzen da, baina adina lanean dauden horien sartzen nahi direla, eta jende gazte gutxi sartzen dela. Hau konpontzeko modu bat erresa da, baina hortan lan egitea zaila da, ez da. Erresa da, errentagarritasuna balego, sartuko zen, jende asko sartuko zen, gazte jende asko sartuko zen hemen lan egiteko. Zer gertatzen da, itzintien nahi nahizen gauzengatik, etekinak errentagarritasuna ez da inona, eta orduan, jende gutxi sartzen da hemen. Sartzen dien pixkak, lehendik etxean bazutelako ez da, zengati. Orain hasi eze gabe inbertsionak egiten, ez da errentagarritasuna izanen sekula ez. Orduan sartzen dienak, zerbait aurretik zerbait dutenak. Eta orduan, erresa da esatea, zergatik errentagarritasuna balego, jende asko sartuko zen. Eta arazo hori da, ez dala oso errentagarria ez dala, eta gero bizikalitatea, ganaduekin lan egin behar da egunero, ordu guztietan. Eta orduan, bizikalitatea ez da ona, baina errentagarritasun aldetik balego, ez da arazoek izanen. Lehen jende asko sartzen zen, eta hemendik aurrera gutxiago sartzen den. Nafar gobernuak diru laguntzak ematen ditu, jende gazten dako, inbertsionak egiteko, urtero ateratzen dien laguntzak, eta horri esker, mantentzen da, urtetik urtera ikusten dugu, eta errealitate hola da, jende gutxiago sartzen dela sektore honetan, baina oraindik jendea bada. Eta horri aurre egiteko esaten dutena eta jarrepikatu dute, ezta, errentagarritasuna balego, ez da arazoik izanen. Orduan hori da dugun arazoa. Eta kultura arloan gaurkoan, beste urte batez Jaso ikastolak bere musikal famatua sortu du. Aurtengoa 11. Estreinekoa larun batean izanen da Barainaingo auditorioan. Aurtengo proiektuak autismoa izango du jorragai. Amabost minutu barru, egazkina, aiama. Gezurra, 14 minutu eta 45 segundutan. 44, 43, 42. Zenta galdia. Te 4.000 galdian koaz. Egan zebeldura, jairean
Egia esan urteen poderioz gure ikasle, irakasle zein familiei esker jaso musikala bihurtu da ikastolako hezkuntza proiektuaren adierazlerik onenean. Etxean eta etxekoengatik ekoiztutako artea, auzolanean eraikitako ametsa, metodologia pedagogiko berritzaileen aplikazioaren emaitzik ikusgarriena, ikasleen autonomia eta ahalduntzea lortzeko edabe magikoa, eta azkenik gure gaztetxoen euskararen erabileren eta hizkuntzaren kalitatean eragiteko formula arrakastatsua. Hemendik aurrera Gure autonomia, errutina berriak dira behar ditugunak, mila esker benetan guztiagatik eta nola naizen, ez du inor definitzen, ez dute bestek epaitzen, nik baino Eta aste honetako klik batean saioan Jaio Neurtasun antzerkilaria eta Inigo Abila idazlea ezagutuko ditugu. Jaio Neurtasun antzerkilariak 4 urterekin izan zuen bere lehendabiziko esperientzia jendearen aurrean. Txirri, Mirri eta Txiribiton pailasoekin izan zen hori eta orduztik jakin zuen antzerkilaria izan nahi zuela. Gaur egun hainbat proiektu du eskuartean, horien artean haunitz, umei zuzenduak. Inigo Abila gazte txantrearrak De Jimena la Txantrea liburua idatzi berri du. Bere lehendabiziko liburua da, eta Jimenatik Txantreara bizitzera heldu zen jendeari egin dio elkarrizketa. Jaio Neurtasun 4 urterekin izan zuen bere lehenengo esperientzia jende aurrean. Txirri, Mirri eta Txiribiton pailazoekin abesten izan zen. Eta hortik aurrera jakin izan zuen bera aktore izan nahi zuela. Gaur egun hainbat proiektutan dago sarturik, eta azkenaldian horietako asko umeentzat daude zuzendutak. Inigo Abila gazte txantrearrak De Jimena la Txantrea izeneko bere lehenengo liburua idatzi egin du. Honetarako ikerketa lan handia egin du, Jimenatik Txantrearra etorritako jendea elkarrizketatuz. Hori guztia eta unitzez ere gehiago Naieran. Ez galdu Nafarroako aktualitatea, 11 telebistan.